Kaixo, gaurko iratzar kafean gureak ere badira desira boterea eta epika azken iratzar liburuxka aurkeztera gatoz. Lur Albizu Etxetxipia eta ni Eraitza Ezegilaz Ramos, ba gu gara idazleak eta gaurkoan gure liburua hitz egitera gatoz, ez? Hasteko ta behin lehenengo pausu bezala ondorio bati heldu nahiko genioke eta hasi nahi dugu pixkat ondorioetan idatzi dugun zerbaitekin. Esan dugu, galdetuko du inork ea liburu hau feminismotik jarduteko ote den. Eta guk ziurtasun osoz galdetzen dugu posible alda feminismori gabeko proiektu emantzipatzaileak asmatzea. Eta ezezkoan gaude. Eta hortik abiatzen da pixkat gaurko liburuaren aurkezpen hau eta horri eman nahiko genioke lehenengo lehenik eta behin hasiera, eta horretarako ba, Lur, ea. Bale, bueno, gure liburua abiatzen da pixkat ezin egon desberdinetatik, ez, Eraitz eta biok elkarrizketa asko eduki ditugu azken urteetan, eta iruditzen zitzaigun, nolabait liburu hau edo hitz horiek, ezin egon horiek, zalantza horiek konpartitzen ari ginen enean, seguraski horiek idaztea, bazela bide bat, ez, liburuan garatzen ditugun ideia desberdinak mai gainean jartzeko, ez? Eta gure ustez badira gai batzuk liburuan lantze ditugunak, problematizatu nahi ditugunak, beste ikuspegi bat eman nahi diegunak eta nolabait zalantzan jartzen dugunak zergatik orain arte edo orain ere irakurtzen diren leku bakar batetik, ez? Eta hor espazio konpartitu bat edo sortzen dugu eta nolabait gainera beste lagun eta kide askorekin ohartzen gara, bueno, badaudela elementu batzuk liburuan zehar, ez? Bai zehar lerrotzat eta bai ardatz nagusitzat ditugunak, bueno, konpartitze ditugunak eta nolabait belaunaldi bezala edo bueno, belaunaldi baten parte bezala nahi dugula irakurri mundua beste toki batetik eta nahi dugula Euskal Herria eraiki igual beste toki batetik, ez? Beste pentsamendu batzuetatik. Bai, eta azaldutako hortatik, ezta, bizkat feminismoa ea jarduten duen, guri iruditzen zitzaigun hori rekalkatzeak bazuela garrantzia berezi bat edo gure politizazioa nundik etorri den eta nundik hasi den ere kontutan izateko eta nori hitz egiten diogun eta zertaz ari garen hitz egiteko ere ba garrantzia berezi hartze zuelako, ez? Zentzu horretan guk uste dugu mugimendu feministak herri honetan izan duen pixuagatik eta feminismoa gure bizitzetan izan duen pixuagatik eta daukan pixuagatik, ez? Gaur egun ezin dela osotasunaren inguruko diskurso politikorik egin, ez? Ezin zaio herriari hitz egin, ezin da lanketa politikorik abiarazi ez balima da feminismotik pentsatzen, asmatzen, irudikatzen eta lantzen. Eta zentzu horretan, gure liburu honek ez dauka feminismoa tituluan, baina feminismoaz dihardugu, ba, feminismotik ulertzen ditugulako gure bizitzak, ez? Eta zentzu horretan ere bada modu bat, liburu honetan hausnartu nahi izan duguna, erdigune hori ere zeinentzat esleitzen den, erdigune hori norena den gaur egun, eta erdigune horren disputa politiko horretan, ba, guk pertsonalki edo individualki zer egin dezakegu, baina kolektiboki ere nola posizionatu behar garen, ez? Eta zentzu komunaz hitz egiten dugunean, eta zentzu komunaren disputaz, eta esango genuke ere askotan, ba, hegemoniaren lehiaz ere hitz egiten dugunean, nola nahi dugu hori lehiatu, ez? Eta ze posiziotatik. Eta orduan, bada nola bait, ba, intentzio desberdinen inguruko deklarazio bat ere liburu hau, erdigune hori disputan dagoenarena, eta guk ere hor, joko zelai horretan jokatuko dugula adierazteko modu bat, ez? Esan bezala, Lurrek, ba, badauka liburu honek, bueno, ba, denbora lerro bat, ez? Gure arteko harreman batetik ere sortzen da, baina ikusten duguna beste jende asko konpartitzen duena, eta orduan, pixkat sartuta gehiagoia liburuaren muinera edo formatura eta egiturak eta berara, bai ikusten genuela gai pila landu nahi genituela gaur egungo egoeraren inguruan, ez? Eta asko gelditu zaizkigu atzean, ze ezinezkoa iruditzen zitzaigun gaur egungo diskurso politikoaren edo praktika politikoaren inguruko kritika bat egitea, baina ez kritika destruktibo bat, baizik eta asko zera ikitzaiago bat, edo adieraztea ba, ezin egon konpartitu batzuk ditugula, ba, jakin gabe oso ondo zerri heldu nahi izan diogun, ez? Orduan, tituloa da nahiko argia, gureak ere badira, eta nolabait desira, boterea eta epika dira ardazten dituenak liburu hau, hiru gai hauek hartze ditugulako zentral bezala, baina gero badu garrantzia ere, badute garrantzia ere beste gai batzu, baina
agian ez pixka bat zentratzeare zergatik desira botera eta epikari eman digun horrelako zentralidadea hasiera batean, ez? Tituluan bertan. Bai. Nik uste izan dela ibilbide bat eraman gaituena horretara, ez? Igual hasieran ez genuena hain argi eta uste dut hasiera batetik bai nahi genituela ideia batzuk zentroan jarri, igual normalean ez daudenak edo gutxienez beste ikuspegi batetik jorratu nahi ditugunak, ez? Eta nire ustez hor dago pixka bat hiru ardatzen zergati hori. Zergatik iruditzen zitzaigulako eta zaigulako desirak zeharkatzen duela ardatz nagusietako bezala zeharkatzen dituela politizazio prozesuak, zeharkatzen duela gure egunerokoa, ez? Eta iruditzen zaigulako askotan militantzia, borroka politikoa, proiektu politikoak asko bereizten ditugula gorputzetik, edo bueno, ez? Bueno, arrazoia, emozioak, hor ere dikotomia asko ditugula eraikita, eta ostia, ez? Horre bagenuela ibilbide bat egiteko eta desirari aitortzeko duen garrantzia edo nola baitez. Bestetik ere, eta gero sartuko gara igual gehiago gaietan, botereaz dugun ulerkera jarri nahi izan dugu mai gainean, ez? Hor pixka bat ezin egon desberdinetatik, igual emakumetasuna problematizatuz, estatuaren beharra eta nahia zentroan jarriz, ez? Estatu bokazio bezala, eta dugun estatu bokazioa hitz egiteko, eta gero epikaz ere badelako gai bat askotan hitz egin dena, igual gure komunitatean, ez dena hain, ez dakit, igual ez da hainbeste hitz egin, baina bai oso termino konkretuetan hitz egin dena, eta hori problematizatu nahi genuen, ez? Eta gero doa pixka bat zei bilbide egiten dugun liburuarena gaika edo ardatzez ardatz, jakinda gero ere seguraski belaunaldi arrakala hori badela, ez? Zehar lerroa izan daitekeen ideia bat, eta baita ere kapitulo bakoitzean ere, orain desglosatuko duguna, pixkat Euskal Herriaren eraikuntza, Euskal Estatuaren beharra, pixkat abertzaletasunaren problematizazioa hori lantzen dugula kapitulo bakoitzean, ez? Pixkat irakurketa bat egin beharko bagenu. Hori da, osea, azkeneko ideia horri pixkat helduta, ez? Nahiko egiturak eta sinplea dauka, ez? Sarrera ondorio batzu dauzka, baina gero egia da hiru desira botera eta epikak zentralidade hartzen balin badute ere, sarrera modura erabili dugula pixkat etxipenaren sentsazio horren inguruko irakurketa bat, ez? Tituloa bera da etxipenetik bakarrik ezin dugu pentsatu, ez? Horrekin marko horrek ez digu uzten ere aurrera begirako planteamenduak pixka bat eraikitzen eta hori da, gero, ez? Etxipenetik bakarrik desira, epika eta botereaz ezin dugu nahiko ondo jardun, ez? Eta nik esango nuke etxipenaren inguruko titulu hori bera sarrera bat dela, ez? Eta ezin egonaz hitz egiten dugunean eta hasierako aurkezpenetan eta galdetu digutenean liburua zertaz doan asko esan dugu ezin egon batetik abiatzen garela. Bueno, ba etxipeneko kapitulu horretan ezin egon horri hitza jartzen dizkiogu, ez? Eta eremu desberdinetatik lantzen dugu egungo egoera. Askotan egiten ditugulako irakurketak, ba bajoi kolektibo batean gaude, supergaizki gaude, ez daukagu denborarik pentsatzeko, bakoitzak oso modu individualean bizi du bere bizitza eta superindividualista gara, vale. Baina goazen horri buelta bat ematera eta ere jakitea zergatik ari garen egoera guztia be bizitzen. Eta hasierako azpitituluetako bat bada adibidez, Jorge Oteizaren orain dela 80 mama neolitikoan geunden, ez? Eta pixka pentsatzen jartzen balin bagara horren inguruan, ikusten dugu orain dela 80 ama neolitikoan izan da, ba, orain dela ama bat, eta guk izugarrizko arrakala daukagula, ez? Eta horri eman nahi izan digu adibidez zentralidadea, eta horrekin hasi dugu justu horrek ematen digulako aukera edo akuilu bat, ondoren belaunaldi arteko arrakalaz eta hitz egin ahal izateko, baina horra adibidez planteatzen dugu kate bat eten dela, ez? Eta irudikatzen dugu hori. Eta galdera batekin bukatzen dugu, ez kate hori nola iraunaraziko dugun, orduan pixkat kate horren etena nola irudikatzen duzuzuk adibidez, bueno, nola irudikatzen dugu. Karo, horri hitz egiten dugu asko, nire ustez badago, etxipenaren edo bajoiaren ideia orokortu bat gizarte osoan seguraski, eh? Eta ez dakit den egia bat sinetxarazi dioguna gure buruari ere, horri azalpen politiko bat eman gabe edo gutxienez distantzia bat hartuta, ez? Etxipen hori nondik bizi dugu, zergatik antzelatu digute, edo belaunaldi bezala, etorkizuna, krisian bakarrik bizi izan garen belaunaldiak gara, ja bat baino gehiago, ez? Nola baita, eta orduan, ostia, ze sujetu zaurgarri sortze ditu sistemak, bakarka egin behar diotenak aurre etorkizunari edo orainari, ez dakigunak
ez, ze bizi espektatiba izango ditugun, eta pixka bat asko hitz egiten da ere azelerazioaz, ez? Ze azkar bizi garen kontsumorako bizitzak ditugula, baina ez bakarrik hori. Amamaren distantzia horrekin, nire ustez, eta kokatzen dugu ere bai, gure amonek imaginatu ezin zituzten aldaketa gertatu zirela dagoeneko haiek bizirik zeudenean, edo bueno, ez? Azken urte horietan eta gure ustez ere aldaketak eta azelerazio horrek eramaten gaituela ziurtasun ez batera, ez? Ez jakitera zer gertatuko den eta guk ere incluso ez dugula imaginatzen zenbat aldatuko den mundua, ez? Eta hortik ere egiten dugu pixka bat arrakalaren. Bai, hori da eta azelerazioaren inguruko irakurketa hortatik, ez? Pues egon daitezke egile desberdinak hori problematizatu dutenak, baina guk pixka bat horrezaten genuena da, ez? Marina Garcesen ideia hori informazio pila bat jasotzen dugu egunero, esagu bagara belaunaldi berdina konpartitzen dugu lurrek eta biok, ez? Guk milenialak gara adibidez, baina oso modu desberdinean bizi dugu egunerokoa, ez? Ba, nik sare sozialak kontsumitzen ditut egunerokoan eta nire lehenengo gauza esnatuta TikToka irikitzea da eta bertan dauden bideoak ikustea, ez? Karo, gaur TikToken birala dena bihar ez da existitzen. Gaur Twitterren izan duzun gatazka bihar ez da existitzen. Gaur superfamatu egin zaitezke, baina bihar ja ez zara inor, ez? Baina aldi berean, ez, jende pila bat ari da sufritzen eguneroko hori eta informazio erantzi horrek ekartzen du gauza asko ikustea edo baino ez errez ulertzea eta ez ulertze horrek nekea eta antxitate orokortu bat sortzen du gizartean. Orduan, pixka bat eman nahi izan diogu buelta eta esan antxitate orokortu honek baditu ere arrazoi konkretu batzuk eta arrazoi politiko batzuk, ez? Ulertzen dugu eko antxietatea bizitzea gaur egungo egoera honetan. Bueno, horrere irakurketa desberdinak egin daitezke, apokalipsitik jo dezakezu edo egin dezakezu irakurketa bat, ez? Ba, gaur egungo sistema honetan eredu kontsumista honekin magian ezin dugula jarraitu, ez? Baina da, pixka bat informazio hori nola jasotzen dugun eta hori gero nola bizi dugun, ez? Eta, uste dut hor interesantea dela ondoren ere lantzen dugun gaia, ze informazio, pentsatzen dugunak, baina askoz azkarrago doan informazio hori, belaunaldi bezala ere izugarrizko eragina duen zerbait da. Ze belaunaldi bezala ere, pentsatzen duguna baino askoz azkarrago eraldatzen dira gure egunerokoak, eta eraldatzen dira ere kolektiboki belaunaldi baten parte izateko arrazoi horiek, esan bezala. Niretzat Instagramen bizitzen dena, eguneroko bizitza hori erreala izan daitekelako, eta TikToka delako mundu honetan ematen den gauza importanteena, ez? Edo horregiten diren bideo biralak direlako importanteenak, eta agian lurrentzat ez, baina badugu belaunaldi bat komunean, ez? Orduan, belaunaldi arteko arrakalaz ere termino horietan hitz egiten dugu pixkat. Eta horretik kokatzen dugu nola baitez, arrakala hori, bai, nola baite errealitatea irakurtzerako garaian, hainbeste, inkluso, ez, zutabion arteko distantzia, handia bada egunerokotasun batean edo errealitate batzuetan, zer esanik ez, ez, guk sentitzen duguna beste belaunaldi batzuekiko, eta seguraski gure adinetik bera ere sentituko duten beste arrakala bat askoz motzago edo askoz maiztasun handiagoz gertatuko dena, ez? Guk horregatik okatzen dugu, bale, honek leku komun batzuk behar ditu, irakurketa komun batzuk ez direnak baztertzaileak bere horretan eta sortu behar duguna, ez? Eta hor, kokatzen dugu adibidez, abertzaletasuna nondik irakurtzen den, Euskal Herrian nondik irakurtzen den, eta batzuentzat katastrofe handia izan daitekena, guretzat da, errealitateari, bueno, beste modu batez, aurre egin behar izateko, ez dakit, ezin egon bat, ez dakit nola esan, baina iruditzen zaigu hor daudela beste aukera batzuk, Euskal Herria imaginatzeko, ez? Beste errealitate batzuk sortzen joateko. Orduan, pixka bat, etxipen edo sensazio honetatik, arrakala horretatik ere abiatuta, ez? Urrengo kapitulura edo ardatzera joango ginateke dela desira dena, eta hor, ez? Hor kokatzen dugu nolabait, zeri ematen diogun garrantzia egunerokoan, sistemak nola mobilizatzen dituen afektuak, eta hor sartzen gara pixkat afektuetan eta gorputzetan nola bait. Alare, hortan sartu aurretik nik bai esango nukela eta uste dut garrantzitsua dela agian ez dugulako nahi eta egin, baina horrela egituratuta gelditu delako liburua, ez? Titulo bakoitzaren azkeneko azpitituloa, ia beti izan da abertzaletasunaren inguruko edo Euskal Herriaren irakurketa edo nazio askapen mugimenduaren inguruko
hausnarketa bat, ez, adibidez, etxipena bukatzen dugu pixka bat abertzaletasunaren inguruan egindako irakurketa katastrofiko horretan, bago nola berkokatzen dugun abertzaletasuna eta abertzale sujetu hori ba nola berrasmatu behar denez. Baina hori egiten dugu ere gainontzeko titulu guztietan, hau da, urrengo desira, boterea, epika eta kolektiboa, kolektiboaren ere lantzen dugulako kolektiboan ere, ez? Eta uste dut hori interesgarria dela, eta lehen esate genuen horrekin, ba nola, feminismotik politizatu garela, eta uste dugula interesgarria dela guk feminismotik jaso dugun guzti hori, eta hemen islatzen dela, eta osotasuna irudikatzeko eta hausnartzeko eta diskursoak eraikitzeko feminismotik eraiki behar dela, baina bagara ere nazio askapen mugimendu baten alabak, ez? Oraina, etorkizuna eta lehen aldia ere, ez? Eta militanteak ere, eta gu ezkerra bertzaleko militantzia batetik politizatu eta munduratu gara bizitza guztian zehar, ez? Orduan, noiz egin lehenago, zer egin lehenago feminista ala ezkerra bertzaleko kide ba, ez da, eta agian biak jaio ginen agian, ez? Baina dena egin egiten balin bada, ez? Ba, hortan biak duten garrantzia hori eta batez ere agian ere uste dut aipatzekoa dela zer momentu bitaletan idazten dugun hau, ba, gure militantzia, gazte militantzia bat izatetik, ez? Generazio desberdinekin konpartitzen dugun eguneroko militantzia bat izatera pasa delako. Eta hor bazte garrantzia duen feminismotik ba, politizatu izanak sortzen dituen talkak, baina aldi berean ere ba, ezkerra abertzalea irudikatu edo nazio askapen mugimendua ulertuta irudikatzeko ba, izan ditzak egun erresistentzia edo ekarpen berriak gure belauna aldietatik edo. Odan, bueno, hori zera bezala, baina ja, desirara sartuta, ba, pixkat horri helduko jogu. Bai, desiraz asko hitz egin dugun ikusti izan dela ibilbide bastante luze bat, aurkitu arte zer esan nahi genuen, ez? Dan ikuste, lortu dugula nolabait marko bat kokatzea dela, bueno, hasteko gure pentsamenduan eta pentsamendu politikoan, ez? Lehen esan dut, bereizten dugula askotan edo bereizi izan dela, zer den arrazoia, zer den emozioa, zer den desira, zer den politika guztiz bereizita, eta horrekin hasten dugu kapituloa, ez? Dikotomiei pixka bat, dikotomien aurka edo pixka bat onak eta txarrak deitzen da kapituloa, ez? Txuri edo beltz eta arrazoia eta emozioa, emakumea eta gizona, pixka bat hori problematizatzen hasten gara, gure ustez, desira ere hortik ulertu behar delako, hau da, desira ez da prozesu natural bat, desira eraiki egiten digute eta guk desiratzen duguna, bai pertsona bezala eramate ditugun prozesuetan, bai sortze dizkiguten subjektibizazio prozesu desberdinetan joaten garelako eraikitzen, ez? Eta ordun guk esaten dugu, bale, baina ordun desira hori naturala ez baldin bada eta eraiki baldin badigute, ez? Eta horretarako badago egitura emozional oso bat, egitura politiko, ekonomiko eta sozialak, ez? Sistemak nolabait aurrera egiteko, guk ere nahi dugu desira sortu, ahal dugu, egin daiteke eta hori izan daiteke nolabait kanalizatzaile bat, ez, prozesu politiko guztietarako. Eta gainera egiten diogu aitortza bat desira horri, ez? Iruditzen zaigulako afektuek, emozioek, horre guztiak eta afektu sorrera handi batek eramaten gaituela ere praktika politiko batzuk eramatera, atxikimendu bat izatera proiektu politikoarekiko, eta ez bakarrik hori, ez? Neoliberalismoak eta kapitalismoak berak ere eramaten gaituelako horretara, ez? Horra adibideren bat ere jartzen dugu. Ez digute saltzen kotxe bat, ez? Saltzen digute kotxe horren barruan dagoen familia eredu bat. Orduan, desira ere hortik sortzen digute eta beraz badaukera bat politizaziorako. Bai, hori da. Osa, hor pixka bat planteatzen genuen, ez? Nola bai nola egin diogunuko beti desirari desira zikina dela pentsatuta, ez? Baina gu ez gara sujetu autonomo batzuk sortzen garenak ekiz arrazoiketaren arabera, baizik eta desiraren arabera, ez desiratzen dugun horren arabera ere eraikitzen gara eta eguneroko eraikuntza prozesu batean gaude eta horra adibidez interesantea da nik ustet ba, desira ez dela prozesu natural, desirarena ez dela prozesu natural batez, baldintzatua gaudela ere eta gure desirak ere baldintzatuak direla, baina askotan, ez, kontra egin nahi izaten diogula elementu askori adibidez, ba, ez dakit, familia eredu nuklearrak planteatzen ditugu, ez, mai gainean jartzen ditugu eta esaten dugu. Familia eredu nuklearrari uko egin behar zaio. Baizke, familia eredu nuklearra jarraitzen du aurrera, ez, edo funtzionatzen du jende gehienak familia eredu hori desio duelako, ez, osea, bikotea desio duzulako,
ba, emakume heterosexual batek mutiloa desio duelako etxeako etxea eta aurra. Eta desira horri uko egitea beti ez da erraza eta ez dago arrazoi politiko super argi bat horri uko egiteko nahikoa izango denik askotan, ez? Eta emakume gizon bezala sozializatzen ere jarraitzen dugu termino horiek ere aurrera ematen ditugu horren beharra edo eremu horretan desira horre funtzionatzen delako. Eta horra adibidez, enfasi nahikoa jartzen dugu, ez, ba, gizonek beraien artean edo ba, guk askotan esaten dugu edo ikusi izan dugu gure militantzia ere moetan, ba, nola baztertuak izan garen, ez, errepente bazkari batean edo eremu informal batean, ez, gizonek dituzten konversazioetatik, eta hor asko hitz egiten da, violentzia simbolikoaz, eta bat eta beste, erabakiak nun hartzen diren, pasioetan horrez daudela emakumeak, pribatu, publiko, dikotomia, baina horra dibidez eman diogu garrantzia beste zerbait edo beste modu batetik enfokatu dugu, ez? Nola gizonak beraien artean ere liluratzen diren da nola desio duten elkarre. Fiskat hori. Nola eramaten duten hori aurrera, ez? Eta kodigo batzuetatik emakumeok hauden kanpo, hau da, bazkari horietan umorea erabiltzen denean nondik egiten den, ez? Beraz, bat batean uzten diozu sujetu izateari edo konversazio horren parte aktibo izateari eta bat batean beste leku bat esleitu dizute, ez? Eta uste dut nik hori importantea dela, eta aipatzen dugulako ere, ez? Ze desira sortzen ditugun proiektu politiko batekiko bat dela ere errealitate oso handi bat, baina gizonen arteko anaidia hori edo anai arte hori oso importantea iruditzen zaigula erreproduzitzeko, ez? Betetzen duen paper horretan. Eta horrekin lotuta ere dago desira zikina izatearen ideia hori, ze karo, gure ustez, proiektu emantzipatzaile bezala nazio askapen mugimenduak eta bestelako edozein politizazio mugimenduk askotan erabilizan du desira eta afektu mobilizazio erraldoiri gabe oso zaila da ulertzea zenbat alegin, zenbat erabaki, zenbat konpromiso hartu diren Euskal Herrian azken 60 urteetan, ez? Eta horra adibide desberdinak ematen ditugu. Baina aldi berean, afektu horiek sortzen diren aldi berean badago politikarekiko ikuspegi supuestamente arrazional bat, oso pentsamendu linealean oinarritzen dena, ez? Hau da, arrazoia, guk arrazoia daukagu, hemen arazo bat dago, beraz, konponbidea hau litzateke, eta orduan haserrea horrela sort... Ez dakit, pixka bat oso pentsamendu lineala gertatuko denaren inguruan, eta hori ere problematizatzen dugu. Nola planteatzen dugun askotan, ez? Ba, ez dakit, asamblaetan edo bileretan gaudenean bertan, ez? Ba, ezkerroko mugimenduetan, ez dakizu, baina jakin behar duzu, osea horrela joaten gara, ez, jendearen gana, edo orain adibidez, ez, krisi klimatiko eta krisi ekologiko baten erdian, badago jende bat, pentsatzen duna, ez, katastrofikoa dela egoera, eta katastroferan eta apokalipsirantzkoa zela, ez, eta orduan bereik esaten dutena, nola da posible, katastrofea datorrenean, jendea ezkonturatzea katastrofe batean gaudela, eta ateratzea larun bat batean, akemar laskaiez juergara, ez, eta ez, barrikada baten atzean, ez? Baina, ostras, ezin gara joan beti, ez? Esan ez zer dagoen ondo eta zer gaizki guk argia emango balima genion bezala jendeari eta guk arrazoi osoa izango balima genuen bezala, ez? Osa, ulertu behar da ere jendeak bera, bueno, pertsona orok guk ere gure bizitzan zehar izaten ditugun subjetibizazio eremu guzti horiek edo arlo guzti horiek, ez? Osoa, ez gara gu gainontzekoei arrazoi baten ondorioz argia eskainiko dienak, ze guri ere afektatzen digu munduan bizi dugunak edo ikusten dugunak, eta gu ere afektatzen gaitu elkarrekin bizi dugun orok, ez? Eta gu ere bagaude dominazio sistema honen aurka, baina guk ere erreproduzitzen ditugu dominazio sistema honek ekartzen dituen gauza guzti horiek edo egunerokoan behar ditugun gauza guzti horiek, ez? Ba, familia eredu nuklearraren kontra egon gaitezke, edo heteroarauaren kontra egon gaitezke, baina gero agian heteroarau hori bete-betean betetzen dugu, eta horrek badauka zer ikusire matere gure desirarekin edo, ez da. Orduan horren arteko, ez dakit, zailtasunak edo pixka bat jartzen ditugu mahai gainean ere, ez? Bai, eta gero nik uste kapitulu honetan ere jartzen dugula mahai gainean, ez? Igual beste ikuspegi batetik begiratu behar diogula errealitateari, eta beraz, ez dakit, ez, askotan hitz egin izan da azken hilabetetan nazio pultsuaren ahultzeaz, eta, ez,
Eta guk proposatzen duguna da, vale, Euskal Herria izan zen horretatik edaten dugu eta behar ditugu mito batzuk sortu, bueno, behar dugu ibilbide bat egiten, baina guk proposatzen dugu Euskal Herria eraikitzea Euskal Herria ez garen horretatik ere, ez? Aukera moduan iruditzen zaigulako krisiak ere irakurri ditzakegula apokalipsia edo zuloaren arriskutik eta beraz iruditzen zaigu erreakzioa izango dela, ez? Edo gizartearen mobilizazioa adibidez, eta guk uste dugu igual ez duela zertan, ez? Haserrea ez dela legitimoagoa, ez dakit, desira piztea baino eta gainera kanalizatzaile oso potentea izan daitekeela, desira jakinda ere errealitatea zein den. Bueno, pixka bat horregatik hitz egiten dugula ere askotan, ez? Bizitza desiragarri, ez? Eta uste dugula baita bide hori landu behar dela, ez dugu hortaz hitz egiten zehazki liburuan, baina zuzeneko lotura du honekin. Bai. Vale. Igual bote da. Bai. bueno, esan bezala, ez? Desira eta boterea da aurrengo ardatz nagusinetariko bat, zergatik hitz egiten dugu botereaz? Ba ulertzen dugulako ere botereaz hitz egiten dugunean askotan boterea errefuxatu nahi izaten dugula eta ba gu konturatu ginen, ez? Gure arteko elkarrizketetan eta egunerokoan boterea nahi dugula. Eta boterea badaukagula. Orduan horren inguruan ere, ba analisi sakonago bat egin behar genuela eta zehazki baita ikusi nundik heldu nahi genion botereari, ez? Ta orduan eremu desberdinetatik heltzen diogu, baina badago hasiera batean boterearen atalean lehenengo hausnarketa oso zehatz bat eta da gatazkaren inguruko hausnarketa bat, ez? Garen bezalakoak izateagatik agian eta garena ez da esentziala eta performatiboa da eta sortu eta eraiki egiten da, ez? Baina pues adibidez guk sortzen ditugun harreman askotan eta bereziki esango nuke agian neiri, ez, esaten zaidala askotan, pues beti nabilela sesio bila, ez, edo gatazka bila. Nola gustatzen zaizun gatazka, nola gustatzen zaizun konfrontatzea esaten diate, ez, askotan. Eta hor gero galdera bat egiten dugu, gatazka maite dugu eta da bai eta ez. Eske gatazkan gaude. Osea, ulertzen dugu gatazka dela eguneroko hori, ez? Eta gatazka dela askotan atzean gelditzen den violentzia simboliko guzti hori, gatazka dela ere modu pribatuan bizi izan diren violentziak, baina gatazka dela ere, ba bilera batean egon eta hori Belen esandakoa, gizonek pasioetan bakarrik hitz egiten balin badute hori auspotzen jarraitzen balin badute eta erabakiak hor hartzen balin badira, hori gatazka bat da. Eta hori konfrontatu behar dela ere iruditzen zaigu, ez? Eta egia da gatazkaren inguruko irakurketa egiterako garaian eta gatazkaren azterketa serioago bat egiterako garaian oso baliagarriak egin zaizkigula euskal gatazkaren inguruan azken hamarkadan feminismotik eman diren eztabaidak. Guk ez dugu euskal gatazkaren arloa aztertu nahi, baina bai horrek ekarri duela gatazkaren inguruko ba irakurketa bat edo behintzat kontzeptu hori landu ahal izatea eta edukiz betetzea eta orduan bueno, pues, hori dakarkigu, ez? Eta adibidez asko esaten zaigu ere edo ulertzen dugu gatazka bezala ba gu bagara, ez, neska gaur egun gazteak hemendik bi urtera ja igian, ez, baina adibidez gizon helduagoekin hitz egiterako garaian edo eztabaidatzerako garaian nola guk konfrontatuz gero eta guk pixka gorputza jarriz gero nola erotzen diren eta nola ez diren gai gurekin eztabaidatzeko ba konfrontatzen ari garelako eta ez papera galtze dituztelako, ez? Eta pixka bat gatazkaren inguruko irakurketa hori askoz sakonagoa eta irakurketa politiko askoz mamituago batekin egiten dugu, baina bai uste dudala pixka bat hortik sortu dela, ez? Gure eguneroko bizipenetan ostras, ba bizitzen duguna ez dela bakea, ez? Eta hau ez da gure bakea esaten dugunean hori dela, ez? Bizi den hau bakea balin bada, hau ez da gure bakea. Eta nolabait bakea ez da existitzen eta gatazka hori auspotzea da feminismotik egin dugun zerbait eta feminismoa existitzen da, ez? Eta bakearen inguruko irakurketa hori gatazkarekin konfrontatuz edo antagoniko izanez, ba bueno, iruditzen zaigu hitz egin behar dugula askoz gehiago hori, ba beti esan zaigulako utzi bakean dagoena. Ba noski, zeinentzat izan da bakea, ez, eta noren bizkar eraiki da bakea, ez, herri honetan, esan nahi dugu
bakea oroar ikuspegi bezala, ez? Ba, horren kontrakoa izan daiteke gerra, ikusten dugulako violentzia, baina violentzia simbolikoa ikusten ez denean, ez? Ikusten ez den violentzia delako simbolikoa, hori ere izan daiteke gerra bat, eta hor gatazka badago orduan. Horren inguruko irakurketa bat, tekin abiatzen dugu pixka bat boterearen lanketa edo analisi sakonago hori. Bai, nire ustez gero gai bakoitzean sartzen ditugu, ez? Azpi atal batzuk eta boterean esango nuke bereziki beste pare bat gai ditugula, eta lehenengoa da gehiago, ez? Boterearen disputa edo lehen ere aipatu dugu, ez? Zentroaren disputa eta lehia horretan sartzeko intentzioz idazten dugula edo pentsatzen dugula gure egunerokoa, eta askotan botereari beldur batetik edo distantzia batetik, ez? Irakurtzen dugula boterea beti dela kanpo dagoen zerbait eta ez guk gorpuzten duguna. Ez bakarrik emakume bezala, eh? Baizik eta segurazki ezkerreko sektore batzuetan ere beti sentitzen dena, ez? Erosoago gaudelako, kontra egiten. Galdetzen zaionean jendeari, ez? Zer da zuretzat boterea? Ia mundu guztiak erantzuten du oso instituzionalizatuta dauden botere egituretara jotzen du. Parlamentuetan dago boterea, bankuetan dago boterea, elite ekonomikoetan dago boterea. Bai, eta nik uste gainera problematizatzen dugula igual ditugun arduretatik edo militantzian jokatzen dugun paperetik funtzio bat esleitzen zaigula, eta askotan emakumeek ez dugula sinesten botere bat daukagunik, eta badaukagu, kontua da nola erabiltzen dugun, bueno, eta kontua da boterea nahi izatea, iruditzen zaigulako, eta igual desirari lotuta edo subjetibizazio prozesuei lotuta, emakumeek ematen duela, ez? Ez dugula boterea desio edo ez dugula nahi edo deseroso sentitzen garela horrekin, eta hortik ere abiatzen da, ez? Deserosotasun batetik, baina lehia horretara edo, ez? Helburu horretara ere bagoazela. No, boterea daukagu eta erabili behar dugu. Bada gure obligazioa feminista bezala ere, ez? Horri heltzea, boterea gustatzea, hori... Hori da, lehenengo egiten duguna pixka boterearen ulerkera hori zabaldu, ez? Osa, boterea leku guztietan dagoela, ez? Ez da, la maia bateko jende konkretu batek herritarrengan herritarrak zapaltzeko erabiltzen duena, baizik eta gora, erditik eta alde guztietan dagoela, eta guk daukagula boterea, parekoak duela boterea, kontua dela botere hori asimetrikoa den, ez? Eta dominazio sistema horretan ze posizio edo paper jokatzen dute, baina gero hor boterearen inguruko irakurketa egin dugunean edo lanketa egin dugunean, pues nik ustet garrantzi berezia eman diogula espazio publikoari edo eremu publikoari, ez? Eta nola bizi dugun boterearen disputa hori, emakume feminista bezala, ez? Erdigunaren disputa eta lehen komentatzen genuen horretatik, eta gero ere ba nola boterean egoteko edo erdigunean egoteko hautatuak izan garenetan, ez? Ba, ardura politiko konkretu bat dugunetan nola egin nahi izaten diogunuko edo nola nahi izaten dugun beti hori pixka bat gainetik kendu, bazkenean horrek izugarrizko nekea sufrimendua sortzen duelako emakumeengan, eta hori ikusi dugulako gure ibilbidetan, eta hori ekarri nahi izan dugu baita liburura, ez? Eta hor asko erabiltzen dugu, eta uste dugu guretzat oso interesgarria eta ezinbesteko irakurketa dela, ez? Despentesen King Kong teoria bera, eta hortan bain nahiko nukela pixkat sartu, baina zer da emakume bat, ez? Osa, emakumeari boterea kendu nahi izaten zaio, edo boterea beti lotzen da gizonarekin, eta orduan emakume batek protagonismoa lehen lerroa hartzen duenean beti da gehiegi, ez? Da, edo itxusiegi, edo politiegi, edo gehiegitz egiten du, edo mila gauza, eta beti egia tzizki horrek kezkatuta nola bizi garen, orduan hor egin nahi izan dugu analisi bat, pues emakumeak eta boterea nola identifikatzen den, baina gero ere emana izan diogu garrantzia bat gizonen tarteari, ez, edo gizonei, ez? Ze askotan feminismotik idazten denean ulertzen da, pues hau dela gizonen kontrako mandatu bat, zuk kendu paretik, gu gatoz eta gu jarriko gara, eta ez. Eta hor da pixka bat hasieran komentatzen genuena, ez? Uste dugu askotan, deseraikuntzaren inguruan hitz egiten denean, planteatzen dela gizona deseraiki behar dela, ekiz ere mutan edo ezakitzer. Baina guk ez dugu sinisten deseraikuntzan, eta bai uste dugula normalitate berriak eraikitzeko aukera horretan sakondu behar dugula. Eta horra adibide bat jartzen dugu, eta adibidez, eta nekin bukatuk edo, boterearen abaino. Lehen lerroan dagoen gizon politikari batek esaten digu, berak
bera deseraiki egin dela eta botereari uko egin diola, ba, medioetan ateratzeari utzi diolako, eta ja ez dituelako pasilloko erabaki gune horietan, gizonen artean sortzen diren horietan, erabakirik hartzen, edo horrez duelako parte hartzen. Eta bera deseraiki dela, ez. Zuetzera deseraiki, komo tal, ez da erako existitzen deseraikitzeko aukerarik eremu konkretu batean, ez? Eta zuk jarraitzen duzu izaten lehen lerroko politikaria gizon bezala onartu zaizun eta presuposatzen den posiziori mantentzen jarraitzen duzulako, ez? Orduan, guretzat interesgarria dena da, eta guretzat beharrezkoa dena da, normalitate berriak eraikitzetik haratago eta denakabitzeko posible izango diren normalitate horiek eraikitzetik haratago eta hortik ere sortuta ulertzen dugu feminismotik eta feminismoaz lantzen hasi behar garela gauzak, diskurtsoak eta praktikak, bestalde, gizon askok jarraituko dutela denen izenean hitz egiten, osotasuna ordezkatzen, oro jakileak izaten, baina ez dute osotasuna ordezkatzen, partzialtasuna bakarrik ordezkatzen dute, ez? Eta horregatik garrantzi hori feminismotik lanketa oro egitearena. Ez zaigu iruditzen bidezkoa gizon baldeen lerroan egonda lanketa feministarik ez egitea edo feminismotik ez irakurtzea egoera, ez? Ez da, osa gaur egun ez da justua eta ez du ezertarako balio horrela munduratzeak. Eta gero ematen digu garrantzia berezia pues, Euskal Estatu feministari, ez? Eta... Osa, nire ustez hor kokatzen da estatua, bueno, eta gainera hor desiraekin lotuta ere kokatzen dugu, ez? Bai. Euskal Estatua behar dugu eta askotan guk nola justifikatzen dugu Euskal Estatuaren proiektua, esango nuke, ez? Eta askotan hitz egiten dugu, hori, Euskal Estatuaren beharraz, edukiz, ez? Ze esan nahiko lukeen edo zergatik behar dugun Euskal Estatu bat eraiki, eta beti da hortik, ez? Ze beharretatik abiatzen gara honetarako. Eta guk esaten dugu, bai, behar dugu Euskal Estatu bat, bai, dugu mila arrazoi Euskal Estatua behar izateko, baina baita, osea, bada hori ere nahi eta desio bat, ez, kanalizatzen aldituena, bestelako prozesu batzuk, eta gainera uste dugu, estatu gintza prozesuek beraiek ere, joango, prozesu horiek joango direla sortzen ze izango den Euskal Estatua, ez, igual ez dago ezarri aurretik nolakoa izango den, eta noren akuio izango den Euskal Estatu hori, baina iruditzen zaigu, bai, denontzako kabida izango duen proiektu politiko bat dela, nahi duguna ere bai, eta ez bakarrik behar, ez bakarrik arrazionaltasun supuesto horretatik egiten dugun zerbait, baizik eta desio eta behar dugun proiektu bezala, eta iruditzen zaigu gainera, estatu horrek edo estatu gintza horrek sortu ditzakela beste norma batzuk, eta beste arau batzuk, ez? Askotan kokatzen dugulako, eta igual deseraikuntzarekin lotuta, norberaren borondatean lantzen den zerbait bezala, ez? Boteretze prozesuak eta alduntze prozesuak, emakume eta gizonenak ere bai, ez? Borondate batean oinarrituta egiten ditugunak, eta gure ustez boteretzea ez da bakarrik indibiduo batek, ez? Edo alduntzeaz egin den irakurketa hori, ez? Da, prozesu kolektibo batek eramaten gaituela proiektu batea eta estatugintza prozesuak ere horrelakoak izango direla eta badela posible estatugintza feminista horretan aurrera pausuak ematea. Bai, hori da, bai. Eta pixkat botella itxiko dugu, zen pixkat nik uste asko luzatu gehala, eta gehiago, oza, garrantzitsua dela ere epikaren inguruan egin dugun lanketa hori edo irakurketa hori pixkat azaltzea, eta hor, bai, pixka botako dizuela ediz, igual nik galdera bera ez, apokalipsiaz ere hitz egin dugulako lehen, eta katastrofeaz, eta hori dena, eta nola adibidez ez, apokalipsiaren errelatoak, ba, gure ustez, zeri erantzuten dion edo nola landuna izan dugun pixka bat epika horren kontraposizio bezala, ez? Claro, gure ustez epikaz eta uste dut kapitulo hasieran edo azpititulo baten hasieran botatzen dugula, ez? Hartu epika hitza eta imaginatu ze etortzen zaizun burura epika hitzarekin, ez? Eta nire ustez bada abia puntu bat, problematizatu nahi duena nolabait guk zer irakurtzen dugun epiko bezala, zerrez eta nondik irakurtzen den hori, ez? Claro, gainera azken aldian, ez, asko hitz egiten da munduaren amaieraz, ez? Etorkizunaren suspenso horretaz, nolabait eta orduan asko zerrazago egiten zaigu iragan epiko bati buruz pentsatzea eta hori imaginatzea, jakinda gainera iraganari lotuta dauden irakurketa guztiak bidela mitifikazioak, osea, berez literaturan ere bai, esan edut ez du
berritik ezer, eta orduan bizi garela iragan hobe baten itzalean edo, ez? Jakin gabe horri nola eman buelta, ez? Eta gainera nolabait gu igual belaunaldi bezala hau bai igual denboran objektiboagoa dela, ez? Bizi izan gara Euskal Herrian gatazka politikoaren ikuspegitik trantsizio urte batzuetan, ez? Edo mundu baten amaiera eta beste baten hasieraren erdian. Eta iruditzen zaigu hor ere jaso ditugula, ez? Bueno, jaso bizi baino gehiago jaso ditugula ideia batzuk epik, ez? Krisian bizi ginen bitartean, orduan espektatiba batzuk ere krisian bizi gara. Bai, bizi ginen bitartean eta horretan sozializatu garelako, ez? Pixka bat claro, orduan zer egin dugu? Iraganari begiratu, mitifikatu edo bueno, relatoa sortu horren inguruan, nire ustez aurre ez egiteko bizi izan ditugun krisiek beraiek zituzten aukerez. Osea, aukerei erreparatu gabe eta aukerei heldu gabe. Esateko, bai, krisian bizi gara eta honek ze aukera zabaltze dizkigu emantzipazio mugimendu bezala, ez? Eta orduan ze izan da epikoa horren arte. Bai, osea, eta hor uste dugu, ez, pixka bat pues agian Amaiurko guda epikoa izan zela eta horri eman behar diogula garrantzi bat eta horrek zuzeneko lotura du abertzaletasunaren, ez, iruditegia eta diskursoa eraikitzerako momentuan zerri ematen diogun garrantzi, hau da, abertzaleak ziren Amaiurko gudan erori zirenak, baina abertzaleare, bueno, hori lehen komentatu dugu pixkat, baina ez, epikoa izan daiteke Amaiur, bai, baina eske epikoa ere izan daiteke, ez, egunerokoan bizi dugun hori eta bizitza desiragarriz hitz egingo balin badugu, aurrera begira eta horren politizazioaz ere agian ere garrantzia jartzen hasi behar garela egunerokoan bizi ditugun hori, ez da horra adibidez bai zehazten dugula edo aipatzen ditugula ere ba mugimendu feministak ere ze garrantzia izan duen edo mugimendu feministaren baitan eman diren ba loraldi desberdinek edo inkluso ekimen desberdinek zenolako garrantzia izan duten, ez? Taniko radiez bai botako nukela liburuan bota ez dugun zerbait pues hai, gaueko manifen inguruko eztabaida ugari egon dira, ez? Ba, emakumeek gaueko manifak egin ditugunean, ez? Ba, mugimendu feministak ala deituta eraso pila bat eman direlako eta nik adibidez, ba, daukat gogoan, pues Donostian eman ziren azken aurreko festetan, pandemia aurrekoetan egon ziren eraso guztiekin ba nola eman behar izan ziren gaueko manifa gelditu zen egitaraua eta dena, ez? Eta hori niretzat izan da momentu epiko bat ere, ez? Eta horrek eman dit ere aukera bat eta desiraren ikuspegitik ere nik uste dut desiragarri bihurtu duela ere ba mugimendu baten parte izatea eta kolektibo baten parte izatea eta orain pixkal lotuko dut urrengo gaiarekin, kolektiboaren gaiarekin, baina nola ostras, ba afektatzen zaituzten gauza hoiei dimentsio garrantzitsu bat emanda eta pixkat gora ekarrita, ez? Eta nola egunerokoan bizitugun eraso, baina ez soilik eraso, egoera hoiei garrantzia politiko berezi bat eman da ere epikoak diren momentuak, egoerak eta iruditegiak ere sortu aitezkela. Eta hori gainera kolektiboan egin behar dela eta hortan pixkat jalotzen dugu azkeneko kapitulo errekin dela eman diogu liburuari ardatz zentraletan desira botera eta epika azpitituloa, baina esan bezala etxipenak izan du garrantzi nabarmena ulertzeko desira botera eta epika hori gaur egun nola ulertzen ditugun edo guk nola irudikatzen ditugun ezin egon horiek, eta gero amaierako ondorioen aurreko kapituloa da kolektiboaren kapituloa, ez? Eta esango genuke etxipenak egiten diola pixkat erreferentzia sarrerari, eta kolektiboak egiten diola pixkat erreferentzia ondorioei, ez? Bai, nik uste igual kolektibora sartzeko, ez? Epikatik nola baita esaten dugula eta hor utopiaren gaia ere sartzen dugu, ez? Epika eta utopia bera izan daitekela ez hainbeste utopia klasikoan ulertzen dugun proiektu, ez, zerua, ez, iritsiko gara proiektu batera nun dena zapalkuntza guztia desagertuko diren, ez den menderakuntzazko harremanik emanen eta helduko gara utopia batera. Guk esaten dugu epika horiek eta utopia horiek eraikitzen direla gehiago egunerokotik eta igual badutela asko zer ikusi handiagoa ukitu daitekeen eta bertan dagoen zerbaitetik pentsamendu idealistago batetik baino esango dugu, ez? Eta hori badela tresna egunerokoan egiteko. Nire ustez kolektiboa hortik ere abiatzen da nolabait, ez? Guk esaten duguna da, claro, sistemak
orain eta askotan aipatzen da, eta nire ustez bada oso garrantzitsua, ez, individualizazio prozesu basati arriskutsu ez dakit baten erdian gaudela, ez delako bakarrik ze realitate sortzen diren, ez? Nire ustez askotan problematizatzen denean, ez dakit, gazterik ez dago, gazteak gaude egun guztia sare sozialetan. No, bueno, horre beste realitate batzuk sortzen ari dira. Gazteak ez dute kompromisorik. Hori da, beste helduleku batzuk emate izkienak, porque igual gazte horiek ez daude kalean, baina gazte horietako batzuk badute beste helduleku bat bizitzan, teknologiari gabe izango ez zutena, eta beste kolektibo bat, bueno, simaz, hor beste ideia batzuk idatzi ez ditugunak ere, ez, baina, bai, eta iruditzen zaigu individualizazio prozesu horren barruan badagoela kolektiboaren ideia, eta bai dela hau helduleku oso importante bat, eguneroko bizitza, militantzia politikoa, proiektu batekiko atxikimendua ematen duena, zergatik, iruditzen zaigulako egunerokoan, eta igual etxipenari lotuta ere, bajoi horri lotuta, hostia, behar dugula segurtasun batzuk emango dizkigun proiektu bat, mugimendu bat, lagun batzuk, ez, pixka bat, helduleku horiek sortu behar ditugula, eta gure ustez, elkarrekin baino, igual, komunean, hori bai esaten dugula liburan, ez, komunean sortzen ditugun mundu batzuk, proiektu batzuk behar ditugula, ez, onartuta, interdependientea garela eta zaurgarria garela, baina kolektiboki mundu komun horiek, proiektu komun horiek, Euskal Herria komun hori asmatu dezakegula elkarrekin, ez? Eta komunitate horiek sortzen joan behar garela, dinamikoak direnak, segurazki ez direnak izango duela 20 urte ziren berdinak, eta gure ustez importantea dela komunitate horiek igual ez izatea estankoak, ez izatea aurretik ezarriak, hau da, ez izatea nire kuadrilla, ez izatea, nire familia, bakarrik, baizik eta beste helduleku batzuk emango dizkiguten beste proiektu batzuk, kolektibo batzuk, espazio batzuk. Osa, hau da pixka bat gure liburuaren laburpen bat. Baina horregia da ere, esango nuke, gelditzen dela pixka bat galdera bat airean, eta da nola, ez, nola berrasmatuko dugu Euskal Herria 21. mendean. Eta nola berrasmatuko dugu Euskal Herria 21. mendean? Ba, bueno, guk liburu honetan ez ditugu erantzun zehatzak ematen. Ez dugulako proiektu bat mai gainean jartzen edo ez delako, ez dakit, soluzioak ematera bideratutako liburu bat, baizik eta ostras, ba, bizitzen ari garen eta ikusten duguna egunerokoan, ez? Eta gure militantziak eta gure, ez dakit, sareak eta sare sozialak, ez teknologikoak, baizik eta sozialak, egunerokoak ukitzen ditugunak, eraldatzen doazen heinean ere ikusten ari garelako diskurso desberdina daudela, praktika desberdina daudela, gauzak azkar aldatzen direla, eta horren barruan, nola kokatu behar dugun gure burua, eta nola kokatu behar den Euskal Herria ere realitate guzti horren baitan, ba horrek ekartzen duela aurretikako, ez, hausnarketa bat. Askotan esaten delako, fase guztiek, edo fase desberdinak bizitzen ari garela, eta hau fase berri badela, guritzen gustatzen. Fasetaz hitz egitea, ze justo esaten dugu, ez? Gu garela garai baten pixkat amaieran sortuak, baina beste garai baten hasieran, baina garai hori ere ez dela guztiz hasten, guztiz sortzen, orduan ez daudela faseak, ez dauden bezala belaunaldi bat, bi edo belaunaldi berriak, baizik eta garaiak direla berriak, ez eraldatzen doazenak garaiak direla, eta garai horietan ba, sujetu batzuk edo beste batzuk izan ditzaketen, protagonismoa, zentroa, edo izan ditzaketen aldarrikapenak ere, ez? Eta aldi berean, Euskal Herriak jarraitzen duela izaten, ez? Eraldaketarako marko ezinbestekoa guretzat, eta gainera, zabaltasun nahikoa ematen duela, sujetu pila batek bertan parte hartzeko, bueno, eraldaketa desberdinak emateko eta gainera kolektibitate horiek eraikitzen joan behar direla, ez? Dinamikoak izango direnak, baina ematen digutenak aukera bat Euskal Herria asmatzeko. Eta hau pixka bat Leoneren eta Sarriren aipuetatik, ez? Esaten dugu Euskal Herria kimera bat da, gezur bat da, existitzen ez den zerbait da, eta hori askotan esan digute, eta guk ez dugu arazorik onartzeko, hori baldin bada, ez? Palanka bat aurrera begira, guk justifikatzen dugu Euskal Herriaren iragana eta badakigu nazio bezala ze nazio bezala eraikitzen joango garela eta eraikitzen dela, baina asmatu dezakegula ere bai, eta gezur horretatik incluso, ez? Hori badela aukera bat bera, Euskal Herria ez existitzea aukera bat da Euskal Herria eraikitzeko, ez? Eta hor erabili behar ditugula gure ustez kolektibitate berriak sortzeko,
Incluso aipatzen dugu ere, jarago egiten ideia bat, poz arriskatuarena, ez? Ezkerreko mugimendu bezala era kritikaz eta salaketaz gain beste mundu berri batzuk eraikitzeko da iruditzen zaigula gainera Euskal Herria abertzaletasuna, ez, eraldaketarako dela eta jarraitzen duela izaten motore, palanka eta gainera ematen duela nahikoa leku bai, mundu berri horiek eraikitzeko beste ikuspegi batzuetatik eta incluso ikuspegi horiek guztiak incluso guk problematizatzen ditugunak, guk interpelatzen ditugun sujetuak eta taldeak badirela gurekin batera ere proiektu komun batera ikitzeko aukera daukatenak, daukagunak. Osea, behar ditugula ez, eremu intergenerazionalak izango direnak ere, eta guk horri gaina garrantzia berezia ematen diogu gure egunerokoan, agian ez dugu guztiz islatuta utzi liburua, baina Euskal Herriak iraungo bali madu, iraungo du mota desberdinetako pertsonak bertan parte hartuko duten ideia hori auspotuko dutelako, bestalde ez du ezertarako balioko ez, eta behar ditugu ere eremuak, ba beste jende konkretu batekin, ezakit, adin desberdinetakoekin ere elkartzeko, eta orduan belaunaldi arteko arrakala ere ezin dugu bizi drama bat bezala, eta horregatik bai esango nukela, pues adibidez, hor Txipenaren zati hori amaitzen dugu Sarriren zita batekin, eta Sarri, ba, bere horretan, zezer ikusi dugu Sarrirekin, bueno, ba, Euskal Herri bat konpartitzen dugu eta ideia bat konpartitzen dugu, ez? Eta adina eta generoa konpartitu gabe ere, ostras, badugu zer ikusia, eta horberak esaten du, zure kontuak oso ondo aita, baina hori guzti hori zeure historioa da, eta nik zer egin behar dut neurea izateko. Eta pixka bat, azken ideia hori baliatu nahi izan genuen, ez, urrengo guztia azaldual izateko, hau da, desira botereaz, epikaz eta kolektiboaz hitz egiteko, ez? Manola, nostalgiari bidea ireki eta lehengo garaiak eta retrotopia konstante horretan bizi baino eta edozein lekutara joaten garenean non daude gazteak edo non daude emakumeak esan beharrean edo erakarri ditzagun gazteak, erakarri ditzagun emakumeak, ostras, ba izan zaitez, ez? Pertsona horiek dituzten desira, helburu eta aldarrikapenen ordezkari ere, ez? Eta ordezkagarritasun hori ba eraikitzeko aldatu behar ditugu ere gure moduak, aldatu behar ditugu ere gure ideiak, gure aspirazio kolektiboak edo aspirazio individualak ere, eta hori ja beste hori beste iratzarka aterako da, baina gure aspirazio kolektibo eta individual horiek ere nola eraikiko ditugun, ez? Eta ostras, guk uste dugu bizitza desiragarrien inguruan hitz egingo balin badugu eta hori erdigunean jarriko balin badugu gure proiektu politikoan, bai diskurtsiboki, bai lanketa eta bai praktika politiko bezala, ba desiragarritasun hori ere lantzen hasi behar dela. Bai, eta esango nuke horrela bukatzeko igual, claro, esan ditugun beste ideia batzuetatik ere, ez? Eraikiko dugun Euskal Herria hori ere ez dela izango segurazki zuk eta biok imaginatzen duguna, eta segurazki zuk eta biok ideia desberdinak izango ditugula, ez? Arimutur desberdinak hartuta, baina badugula zerumuga konpartitu bat izateko eta bide bat konpartitzeko moduko aspirazio bat, proiektu bat, estrategia batzuk segurazki helmugan edo bide horretan, helmuga ez dakit non dagoen eta zer den, baina desberdina izango dena, ez? Lehen gara komentatzen, gu ez gara duela 10 urtekoak eta ez gara duela 2 urtekoak eta segurazki asko aldatu gara, desberdin edaten dugu orain beste iturri batzuetatik eta beste pertsona batzu gara eta orduan aldaketa horiek beraiek ere sortze dute gure proiektua eta zerumuga konpartitu hori duen, ez? Zakigu abertzaletasun hori, proiektu hori, Euskal Estatu hori, desberdina izango da guk imaginatzen, gaur imaginatzen duguna baino, eta segurazki hemendik 10 urtera desberdin ikusiko dugu zer nahi genuen, ez? Eta konpartitua izango denez proiektu hori segurazki bidetik galduko zaizkigu guk ezinbesteko zat ditugun gauza batzuk, ez? Da hor, bada disputa politikorako ere beste eremu bat. Da, bueno, nik uste horrela, ez? Bai, amaitzeko bai, esango nukela zerbait eta da, orain dela egun batzuk egin genuen liburuaren aurkezpena bera Iruñan, ez? Eta bertan kontatu genuen liburu hau zer izango zen modu oso desberdin batean gaur kontatu dugunetik. Eta uste dut hor garrantzia izugarria duela, ez? Ba, egunerokoan bizitzen ditugun gauza horiek edo nola gauden animikoki, personalki eta horrek nola ze paper jokatzen duen, ez? Egun horretan asko inziditu genuen haserretik sortzen den liburua dela, ez geundelako ados ikusten genuenarekin, sentitzen genuenarekin, espazio pila batetatik espulsatuak sentitzen ginela, edo
bueno, mila gauza, ez, ezin egona haserrea botatzen genuen behin eta berriz, eta haserre horri hitza jarri nahi izan genizkiola, ez? Ta gaur uste dut beste modu batera kontatu dugula liburu hau. Baina egian gaur hobeto lo egin dugulako, nik ezakit, lasaiago gaudelako. Baina bai, haserretik sortzen da, eta haserrea politizatzeko ere izan daiteke, edo politizazio hortan garrantzia berezia jokatu dezaken faktore bat izan daiteke, baina uste dut liburu hau bai sortzen dela batez ere. Komunean ditugun ideia batzuetatik, komunean dugun espaziotik, ezkerra bertzalea den espazio horretatik, komunean dugun politizazio ibilbide batetik, feminismotik, eta batez ere komunean dugun Euskal Herri hau irudikatzeko, eraikitzeko, lantzeko daukagun ilusio, desirio, eta botere hori eskuratzeko nahi horretatik, ez? Eta epika berrietara joango balin bagara, ba, ze garrantzitsua den ere, egunerokoan bizi ditugun gauza guztiek eta beti esaten duguna, egunerokoa politizatu eta bizipen hori politizatzea, ba, ze garrantzitsua den da, ze eremu hartzen duen, ez? Ta horregatik, ba, gure liburua irakurri eta eztabaidarako prest izango gaituzu edo zein momentutan. Hasi ke irakurri, erosi. Espero dugu benetan ibilbide bat egitea honek, liburu bukatu gabe dagoelako, ibilbide bat izantea nahi dugulako eta beste eztabaida batzuk pizteko ere tresna moduan idatzi dugulako, jakinda honek beste ibilbide batzuk eta ikuspegi batzuk hartu ditzakela. Hasi ke listo. Bai.